Bueno, kaixo, Ana Lizarralde Palacios naiz, eta horna etortzen nintzenean, oso ondo gogoratu dut, orain dela 33 urte bizi izandakoa, ez? Egia esan da, esan beharra daukat eta lehen aipatu dizudana, ez? Oroitzapen asko ditut, baina onartu behar dudala gauza asko ahaztu ditudala, ez? Baina, oso kurioso da, baina Txurdinagan bizi izan genuena, gogoratzen dut. Aldapa hau ikusi duanean esan dut, ostiaz, ze potentea, ez? Nik uste dut, kongreso horren kokapena egiteko, lehen aipatu dugu, ez? Burutu zen justo 1982 urtean, eta urte hori oso berezia izan zen ezker abertzaleentzat. Zergatik, momentu horretan Espainian, bi gertakari oso garrantzitsuak burutzen zirelako. Batetik, Bartzelonako Olinpiadak, eta gero beste aldetik, Sevillako Expoa, ez? Sevillako Expo hor ospatzen zen Amerikako, haientzat deskubrimendua, kolonizazioa, ez? Eta zergatik zen oso garrantzitsua ezker abertzalentzat? Nazioarteko mailan, momentu horretan Estatu espainolei begira zegoen, ez? Orduan, ere, uste dut ezker abertzalearen bere indar posizioa nahiko ona zen, eta orduan aprobetxatu nahi zuen eskenatoki hori, batetik nik uste dut agerian usteko Euskal Herrian bizitzen ari zen gatazkan, eta baita ere, nolabait, nazioarteko referentzia hori erabili nahi zuen edo probestu nahi zuen, Espainiako gobernua negoziazio prozesuan sartzeko. Egia da, gaizki okertzen ez baldin banaiz, iazko justo pasatu, aurreko urtean saiakera bat izan zelako, ez? Ezker abertzaleak aurreko ikusten zuen aukera zeudela halako prozesu berriro martxan jartzeko. Eta paradoxikoki, testuinguru hori, ezker abertzalearen testuingurua horrelako baldin bazain, justo jarraiko testuingurua kontrakoa zen. Momentu horretan, krisi existentzial batean murgilduta zegoelako. Ni justo, egon naiz pentsatzen zer garaietan sartu nintzen, militatzen jarrain eta ez dut oso ondo gogoratzen. Nik uste du laugarren kongresuaren horretan eta tarte horretan sartu nintzen, ez? Nire ustez, jarrai konturatzen ari zelako, ez gazte jendearekin, ez momentu horretan abian eta martxan zeuden gazte dinamika desberdinekin, ez zuela behar bezala konektatzen, edo behar bezala edo ezue konektatzen. Eta dinamika batxotatik bazter gelditzen ari zela, ez? Eta, gogoratu behar dugu gara hartan, gazte mailako dinamikak eta mugimendua oso aberatsa zen, gaztetxea, gazte espazioak eta abarez. Eta, konexio falta horren adierazlerik, nire ustez nabarmena izan zen, soldaduzkaren inguruan izan jarrai zeukan jarrera. Nik hori ere astuta neukan, baina garai batean, gazte, mutilek, gizonek, uste dut 18 urte betetzen zutenean, soldaduzka egin behar zuten, bai? Orduan, horren inguruko eztabaida potoloz zabaldu zen, eta jarrera, soldaduzkaren aurkako jarrerak ere zabaldu ziren, ez? Batzuk aldarrikatzen zuten desobedientzia, intsumisioa, gerozago zabaldu zen intsumisioaren jarrera, ez? Baina hasiera batean zabaldu ziren aurkako jarrera izan ziren batez harremengatik, gerrengatik eta barez, gero ja hori guztia hori zabaldu zen. Eta bitartean jarrai, zabaltzen ari zen jarrera horren aurrean, planteatu zuen, lelo moduan soldaduzka honi ez, bai? Berak jarrairentza garai hartan, ez zetorren bat planteatzen ziren argudioekin, eta batez harremena eta hori, ze besteak beste planteatzen zen borroka armatuaren eta orokorrean ezker abertzale eta kasek aldarrikatzen zuen borroka armatuaren ezinbesteko borroka mota bat zen Euskal Herria independentzia lortzeko, ez?
Horregatik planteatzen zen soldaduzka honi ez, eta barez. Zer gertatzen zen? Soldaduzka lelo hori ez zuen asetzen momentu horretan, orokorrean, gazteria, mutilek eta gazterieak planteatzen zuen edo zabaltzen ari zen jarreraekin, ez? Orduan ikuste dut hori izan zen, deskonexio horren adierazlerik garbiena. Krisi existentzial horretan, batzuek, ezker abertzalearen barruan, planteatzen zuten jarraia bere pertsiana itxi behar zela, agian herri batasuna, gazte arlo bat, potente bat ireki abian jarri behar zuela, bai? Ze garai hartan partido politikoa zen herri batasuna, ez? Orduan, saltza horretan sartuta geunden, ez? Orduan, zergaiti da garrantzitsuena bosgarren biltzarrean? Bosgarren biltzarre horretan, justo, jarrai oso ausardia izan zen, bere burua kuestionatzeko ausardi nahikoa izan zuen, eta ikusi zuen bere estrategia edo bere jarduera politikoa, eta baita ere bere antolaketa eredua zetorren bat, gaur momentu horretan behar zenarekin, ez? Eta orduan, bosgarren biltzar horretan, berrikuntza edo jarrai abia punto berri bat nolabait irudikatu zuen, ez? Eta, hor hasteko bere burua plantatu zuen Euskal Herriko Gazterakunde bat izatea, ze garai hartan naiz eta Euskal Herrikoa izan ez zen horrela. Hegoaldean kokatua geunden, soilik. Gero beste aldetik, euskara bai, euskalduna eta euskararen izai bai aldarrikatzen zen, baina gero gure funtzionamendua eta are gehiago. Guk emendakinak egin genituenean, nik, aekan nengoen euskara ikasten, baina nire komunikazioa eta guztia zen erderaz, gaztelaniaz. Eta orduan emendakinak egiten genituen gaztelaniaz. Eta gure barne funtzionamendua gaztelania zen, bai? Orduan, halako erabaki estrategikoak hartu zituen, bai? Koherentieki jolasten bere definizioarekin, baina baita ere mugimendua, gazte mugimenduaren eta pertzepzioa ere beste motatako beste ikuspegi batetik aztertu zuen, ez? Eta nolabait berretsi zuen gazte mugimenduan bultzatu edo bultzatzeko, sustatzeko, elikatzeko eta berazteko nahi hori, baina beste begirada batetik, ez? Eta hori oso garrantzitsua zen. Eta horren adibidea zein izan zen, hor bertan adostu genuen, oker ez baldin banago, gure soldaduzkaren aurrean izan beharreko jarrera. Eta hor plantatu genuen, jauzi bat eman behar genula, eta intsumisioaren alde borrokatzea. Beraz, bosgarren biltzar hori potentea zen. Oso eta gainera abia puntu berri bat jarri zuen, eta hortik aurrera jarrai asmatu zuen bere definizioarekin, eta nahiko koherenteki jolastu zuen, planteatzen zuen behintzat abia puntu politikoekin, eta hortik etorri zen izugarrizko prozesua, ez? Orduan izan zen, krisi existentzialista horretatik ateratzeko giltza garrantzitsuena, ez? Ni hasiera batean jarrai sartu nintzenean, identifikatuta sentitzen nintzen jarraiko planteamendu Euskal Herria independentista horrekin eta baina gero bere jokamoldearekin, kostatzen zitzaidan, ez? Baina hortik beste motatako filosofiarekin hasi ginen lanean, ez? Gazte jendearekin eta beste, kontutan izanik beti estrategia politiko-militar batean murgilduta geundela, ez? Orduan ikustu dut hori, ez? Nik nahiko konstiente izan nintzen, behintzat, biltzar horretan egin genuen hausnarketaz, Gero, bosgarren biltzarrean zergaitik egin genuen hemen txurdinago, irudikatu behar duzue, behar genuela toki bat, nik ez nuen gogoratzen zen jende, nik buruan neukana zen, igual 250, areto nagusian geunden guztiok, gogoratzen dut gainera justo azken hilaretan kokatua nengoen. Lehen esan duan bezala, jarrai bere benetako kokapena zen hegoaldean, eta orduan, espazio fisiko behar zen, herri eta oso desberdinetan zegoen jarraiko taldeak,
parte hartzeko aukera. Claro, hor, garai hartan ez zegoen ordezkariren planteamendua, hor militante guztiok parte hartzen genuen. Orduan hori parte hartzen genuen, eta gero, prozesua zen, behar genuen espazio fisiko bat, eztabaida bat emoteko, eta gainera bozkatu behar genituen emendakinak. Bai, orduan ere, orduan hori bai, metodologiaren ikuspuntutik, osea, ezken ni oraingo metodologiarekin parekaturik ez zeukan zer ikusirik. Horrez genituen bilatzen ikasleak gela lantaldeak egiteko eta prozesu oso dinamiko eta guztio parte hartzeko, ez. Hor zen, areto nagusia, las bravas, bai, parte hartzen zenuen edo ez. Orduan ikuste dut espazio fisiko bilatzen segurazki, baimena gainera hemengo zuzendaritza nahiko irekia zen, eta segurazki espazioa utziko zigun, eta logistikaren ikuspuntutik egokiena, bai? Eta hori, ez? Orduan behintzat lokalaren ikuspuntutik hori, ez? Ni ez nintzen egon prestakuntza, garai hartan Iralako jarraiko taldean nengoen, orduan ez dakite ez nola prestatu ziren edo hori. Guk eztabaida gure lantaldean eztabaida burutu genuen, bai? Emendakin pare bat uste dut egitera ausartu ginen, uste dut, bai. Baina gehien bat izango ziren formen aldetik, ez hainbeste edukinen ikuspuntutik, baina bat zeuden talde batzuk eta nik buruan daukat, igual ez da, dago oroitzapen hori distorsionatuta dago, baina buruan daukat Hernaniko jarraiko taldea. Gainera, Guiputxia super euskalduna, super borrokalariak, eztabaidatzen eta emendakina pilo bat. Orduan, bazegoen, onartu behar dela talde batzuek, ostras, lantzen zute pilo bat. Iralako taldean, jarraiko Iralako taldean, zenbat lagun? Jo, nik ez du gogoratzen, baina igual bost zazpi artean, eta hori bai, jarraiko taldea zeuden, Bilbon jarraiko talde desberdinak zeuden, nik ez ditut oso ondo gogoratzen, baina nik pentsatzen dut leku guztietan. Baina, nik ez du gogoratzen, zeurazki jarraiko taldean bost zazpi pertsoneak egongo ginateke, baina adibidez jarraiko Hernaniko taldearekin parekaturik oso gutxi ginen. Zen gogoratzen du batzuetan, leku batzuetan, ostiaz jarraiko taldeak potentea ziren. Eta behitu, orain esaten ari naiz, lehen aipatu da moduan, jarrai krisi existentziala batean dago, baina bere kapital humano existitzen zen, bai? Karo, nire oroitzapen horien artean, momentu horretan ez nintzen oso, bai, kontzientea nintzen, baina ez nion, bai, kontzientzia ezagatik ez nion bere biziko garrantzia emoten, edo egoera hori oso naturalizatu da geneukalako, baina hori emakume gutxi genden. Eta gainera nik gogoratzen du jarraiko taldean, 3 emakume geunden eta salbuespen bat zen. Zen, 3 emakume, bai, eta alde hortatik harro ginen, ez? Baina nik onartzen du nire kontzientzia ezagatik eta baita ere feminismoan ikuspuntutik, ez eta egi izan existitu edo hori, baina kontzientzia eza faltagatik eta hori, kontzientea ginen, emakumea ginela eta harro ginen, baina aratago ez ginen joaten, eta gora hori oso naturalizatuta zegoen. Hori eta baita ere hizkuntzarena. Gu emendakinak gaztelaniaz burutzen egiten, noski, toki euskaldunetatik zetorren jendea, ez, eta hori bai, baina, nahiz eta igual euskera zulertu, ez, eta nik esango nuke, itzultzen zuten, esango nuke, gauza ulertzeko itzultzen zuten. Orduan kongresoan hemen burutu genuen, eta prozesu horretan geundenean, eta nik gogoratzen du gainera, gure emendakina, ezakit, onartua izan zen, orduan, badakizu, onartua baldin bat zegoen, ezen nuen eztabaidatu behar, edo aurkeztu behar, porque hori zen movida bat, ez, guretzat. Guztioia horretan, aber norak saltzen du, emendakinaren edukinak nondik norakoa. Eta bapatean tarte guzti urte horretan, bapatean Polizia Nazionala sartu zen. Nik gogoratzen dut, dauka sensazio oso bitxia, ez? Alde batetik, ni pentsatu egun hauetan eta ona etortzen nintzenean, esatu dut. Ostia, baina beldurra sentitu nintzen. Nik ez daki beldurra sentitu nintzen, tentsioa bai, ez? Baina ni beldurra, karo, ez? Gero esango dut zergaitik, baina, lehenengo eta hori, inguratu zuten, sartu ziren, bai barrukoa, bapatean sartu ziren eta inguratu gintuzten, eta bai kanpoan, furgoneta pilo bat. Horretaz enteratu ginen, ateratzen ginenean, ez?
Orduan sartu ziren, nik ez du gogoratzen zer esatu zuten eta ez, baina bueno, tarte horretan, esan ziguten, pues claro, isiltzeko eta postaldeka atera behar ginen, bai? Osea, talde ezakit 10-etik 10-era, baina jende gitxe. Eta orduan, karo, luzea izan zen. Orduan, karo, hor egon ginen denbora pilo bat itxaroten, zure txanda izan arte, bai? Orduan, tarte horretan, egia da, kuriosua da, ze batzutan, eta hori da, pixkat andeota bezala, pues hasi ginen abesten. Gainera gogoratzen dut, Indautxuko Beto berak me va matar, bai hori ezagetagatik, baina berak hasi zen dinamizatzen eta kanta Espainia, bai, gaztelaniazko kanta batzuk, gainera el príncipe azul, ez du mi príncipe azul, pues claro, gai, no? Pues txorradak, baina pixkat ere nik uste dut horre laguntzen zuen, da, ironiaz, eta, bueno, pues gure tentsioa jeisteko eta aiei aurre egiteko. Claro, ezin genuen ezer egin, osea oso saldutak geunden. Nik ez du goratzen, Joseba Kamio edo Mikelon, Tximu edo Mikelon, osea, Joseba Kamio eta Mikel Zubimendi noiz atxilotu zituzten. Hor pixkat horitzapenak oso, bai, zabatuta ditut. Ez dakit haiek atera behar izan zuten igual hitz egitera berse gertatzen zen, nik uste dut segurazki hori izango zen, eta hor bertan atxilotu zituzten. Bale, atera ginenean, bueno, atera nire txanda izan zenean, claro, pues polizia, claro, nik goratzen du, datuak, DNI, ez daki zer, hor bai beldurra, tentsioa, bai, eta, bueno, ikusten ginelako atxiloturitza zegoela, baina, claro, hemen zegoen, osea, polizia pilo, ni flipatuta nengoen, ez? Claro, ez zen lehenengo aldialako horik ikusten duenik, ez? Baina, bueno, beste gauza bat da ikustea urrute eta beste gauza da hori, ez? Gaina zen nire jarraiko militantzia, esperientziak eta bar, ez? Orduan niretzat ere oso deigarria izan zen, DNI eta lakoa datuak eta hori jaso zituzten, baina baita ere behartu zigintuzten idaztera. Osea, froga kaligrafikoa egitera behartu nituzten. Banan. Bai, posisterismo guzti horrekin, gero erabaki zen, bueno, hori pasa ondoren, ez dakit, biltzen ginen ikuste dut ongurutatik, bai? Baina, karo, ostias, potentea izan zen momentua, eta gero ja hor bertan erabaki zen, pues bueno, Indautxu atxilotua Tximu eta Joseba Kamio, bueno, Tximu, Joseba Kamio eta Mikel Zubimendi atxilotu izunena, joan bergenula Indautxuko komisaldegira. Eta hor gure ausardia guztiarekin, arratsalderako, hori, halako manifa bat edo konzentrazio bat plantatu genuen Indautxuko horren aurrean, ez? Eta, karo, ni goratzen dut hurbildu nintzen, baina ja ni ez nintzen ausartzen lehenengo lerroan kokatzeko. Eta behituken nire izaeragatik nahiko, bai, borroka, baina ja ni goratzen dut arratsalderako ja faktura pasatu zidala, goizean pasatuta, osea, igaratokoa, ez? Eta orduan, karo, hurbildu ginen, eskinetatik, baina hor zegoen jendea atxilotu, osea, hasi ziren kargatzen, eta ordu gai bertan beste ezakizen bat atxilotua. Ez daki konzentrazioa edo pizkalenago, Ze igual jende bat moto propio joan zen, hor despistaturik nago. Baina ni badakit, hurbildu gineneako, ni bentsat, ja, kargatzen ari ziren, eta beste 20 pertsona atxilotu zituztela. Bale, orduan inpaktua, ez? Inpaktua izan zen, eta lehen aipatu dut, ez? Jo, pizkat ere pentsatu, bueno, zer, beldurra, tentsioa, hor daude bi kontu, ez? Baltetik, osea, karo, gari batzuetan, eta, bueno, kapitalismoa eta sistema behar du errepresioa eta indarra, bai, errepresioa gauza batzu bideratzeko, ez? Hori da betikoa eta hori badakigu, ez? Baina garai batzuetan, osea, bizi izandako jazarpen poliziala bortitza, hain presente eta irankorra zen permanenteki, nik uste dut, bueno, oso naturalizatuta izan dugu. Eta gure barnea, ezitu gara horretan, bai? Orduan da, como zerbait daukazula, bai, normalizatuta, orduan esaten duzu, baina ez duzenun, ni orain momentu honetan, hori gertatuko balitz, hostias, bai? Baina gara hartan, eske hori zen gure eguneko ogia. Karo, benalaldi batzuk, sintonia horrekin ezitu gara, bai? Elkar bizitzen egon gara horrekin, eta orduan gauza batzuk super normalizatua izan ditugu. Tentsio beldurra, pues beldurra, claro, igual, eske benetan beldurra zen, baina eske gure buruari beldurra izatea ez geniola baimentzen. Ze, claro,
ezke aurre egin behar geniola egunerokotasunari, ez? Orduan, nik uste tentsioa eta hori, horrek ez du esan nahi, ondoriorik ez dituelako ekarri epe erdira eta epe luzean, bai? Porque hemen guztia dauka bere ondorioak, ez? Orduan, hori alde batetik eta gero beste aldetik ere, niretzat oso garrantzitsua izan da, edo oso garrantzitsua zen, eta komunitatea baten partaidea sentimendu hori. Ze horrek ere, kolektibetasun horrek beti ematen dizu babesa eta segurtasuna, ez? Naiz eta gaizki pasatu eta gure artean kriston eztabaida izan, ea intsumisioa bai edo intsumisioa ez, bai, baina hor genuen, eta bat egiten genuen, eta ez dakit. Eta horrek ere ematen dizu beste motatako hori, ez? Babesa. Eta gero, bestelako kontua, nik esango nuke ere, beti, ez? Gazteria, ez? Gazteria beti da, ni beti esaten dut, gazteria da oraina eta etorkizuna. Punto pelota. Eta orduan, sistemarentzat gazteria beti jomugan egon da eta egongo da, ez? Niri ezai bat ere gustatzen gazteriaren inguruan eta gaur egun hitz egiten den moduan, ea politikoa, ez? Nik uste dut, gazteria edozein kasutan giltza da. Gazteria jasotzen du hemen herentzia bat, eta hori, ez? Eta haiei tokatzen zaie edo haiek ere hori gestionatu behar dute eta nik konfiantza daukat hori kudeatzeko daukaten izango duten gaitasuna, bez? Izango da haiek izango dutena, ez? Baina ni bai ikusten dut giltza da, ez? Eta momentu horretan egin aipatu dut, ez? Jarrai krisis existentzialista batean burrituta zegoen, baina momentu horretan ere parekaturik ezker abertzalean planteatzen zuen, edo bere ezker abertzalean aurrera begira zituen aurre ikuspenak edo susmoa oso desberdina, oso bai, justo, baina jarri garai hartan eman zuen jauzi bat. Eta jauzi eta giltza izan zen, gero etorkizunean, eta ireki zuen bide bat, gero ezker abertzalea transitatu beharreko antzeko bidea, ez? Orduan esan nahi duana da, ausardia horri esker, irekizun bide bat, eta ez nago ere iragana idealizatzen, edo jarraiko papera idealizatzen, ez nator bat, bai? Baina hori da errealitate bat, bai? Gero jarrai hortik aurrera bere bide oparo bat izan zuen, bere gauza oso onaekin, asmakizun guztiekin, bere akatsa guztiekin ere. Eta hori oso garrantzitsua da esatea. Ze batzuetan ere gure joera da iragana idealizatzea, eta ez. Hanka sartzeak izan ditugu, eta gure gabezi guztien, eta hortik ere ikasi behar da, ez. Baina ni horrela ikusten dut, ez.